Bide Ibizak, azken jardunaldian garaipena eskuratu du azkenean, liga amaieran aurkari zuzena izan daitekeen talde gasteiztarraren aurka. Hasiera batean, bazirudien jardunaldia bertan behera geratu zitekela eguraldi kaskarrarengatik, aurkariak Gasteizkoak zirela gehituta. Baina azkenean, TAP Fundación Baskoniako jokalariak Tolosara hurbiltzea lortu zuten eta norgehiagoka politia ikusteko aukera eskaini zieten Usabal kiroldegira hurbildu ziren ikusleei. Partiduko lehen erdi bikaina jokatu zuen etxeko taldeak. Kontraerasora ongi irten ziren eta euren aukerak aprobetxatu zituzten. Lehen laurdenean, sekulako abantaia erdiatzi zuten hasieratik 7-0 partzial batekin hasiz. Batez ere, defentsako errebotea jasotzen zituzten etxekoek eta aurkariaren hutsak baliatuaz aldea pixkanaka handitzen joan ziren. Bigarren laurdenaren amaieran 10 puntutik gorako aldea zutelarik. Hortik aurrera, partiduan errenta hori mantentzen ahalegindu ziren eta baita lortu ere, azken markagailua 87 eta 81 izan zelarik. Lan bikaina beraz taldeko gaztetxoen eskutik, partiduak pasa ala maila honetan gero eta sartuagoak baitaude, eta horrelako garaipenek denboraldi amaieran puntua baino gehiago balio dituztelako.